Bueno, bai, gihandia da, ezta? Ze azkenean hemen dan jaioten gara bardinak eta gero, ba, bueno, gizarteak eta inguruak eroaten gaitu, ba, desberdintasunak bueno, ba, nabaritzen, ezta? Eta hor, bueno, importantea da be bai, bueno, ba, beste atzeti datozen belaunaldietarako be bai jakitea, ba, bueno, gure eskuetan dagoela berdintasuna lortzea, ez aldatuta eta estereotiporik ez sortzea. Emakumeak eta gizonek pertsone gara eta helburuak eta bai eskubideak eta danak eukin behar dugu berdinak eta hori lortu behar dela eta gizartea lagundu egin behar da hori izateko eta ez alderantziz.